Kaixo guztioi, ongi etorri, Jokin Azpiazu Carballo eta Marta Luxan Serrano gaituzue eta ikerketa metodologia feministak moduloko arduradunak izango gara. Bai, modulo honetan elkarrekin aritzeaz gain, bizitzan ere beste gauza batzutan elkarrekin aritzen gara, hala nola ikertzen, bai? Eta ikertze horretan, gaude talde berezi batean, Sinrez duena izena, katalaneraz du izena, baina euskaraz izango litzateke disiplina arteko ikerketa metodologia feminista mintegia. Talde horretan gaude Jokin eta biok eta beste pertsona asko. Talde hori 2008 urtean jaio zen, sortu genuen, eta bi helburuekin sortu genuen. Alde batetik, ikerketa metodologia feministaren inguruan hausnartzeko espazio bat behar genuelako, uste dugulako metodologiaren inguruan gutxi hitz egiten dugula, eta horretaz hitz egiteko espazio gutxi daudela, eta bestaldetik ere, honen inguruko formazioa eskaintzeko asmoz. Urte hauetan, ekimen desberdinak jarri ditugu martxak, hala nola ikastaroak, virtualak eta semipresentzialak, jardunaldi batzuk antolatu ditugu, mintegi iraunkorrak ere izan ditugu, eta une honetan zerbait azpimarratzekotan ikastaro virtualak azpimarratuko nituzke, eta hor labean daukagun ikerketa metodologia feminista manuala. Idazten ari gara, eta espero dugu hemendik gutxira kalean egotea. Horretaz gain ere, metodologiaz bestelako espazio batzutan ere aritu izan gara bai Jokin eta ni ere, eta esango nuke, adibidez Jokin aurten Euskal Herriko Unibertsitateko berdintasun zuzendaritzak antolatu dituen ikastaroetan diskurtso analisi feminista ikastaroak hain zuzen ere irakasle gisa aritu dela, eta ni neu ikerketa feministak eta generoko masterrean metodologia irakaslea naizela. Eta metodologia esaten dugunean, metodologia, ezta? Askotan ikusten dugu, ikerketak egiten ditugunean, askotan zulo bat izaten dugula metodologiaren asuntoarekin, ez? Ez zaiola askotan merezi duen garrantzia ematen, eta horren ondorioz askotan, topatzen garela ikerketa baten aurrean, eta gehien kostatzen zaigu nahi zuzen ere izaten dela, erabakitzea ze begirada aplikatuko dugun, nondik hasiko garen, ze teknika aplikatuko ditugun, nola jasoko ditugun, behar ditugun datuak, nola erantzun dauzkagun galderak azken finean, ezta? Eta bai uste dugu, importantea dela metodologiari bestelako sakontasun bat ematea, ezta? Badakigu ere, hau ez dela berez ikerketara zuzentzen den master bat, hau ez da ikerketa master bat, baina master honetan parte hartzen duzuenok, segurazki zuen interbentzioak planifikatzerako orduan eta zuen lana prestatzerako orduan beharrezkoa izango duzue edo ikerketa edo mikroikerketa batzuk egitea gutxienez diagnostiko batzuk lortzeko edo zein egoeraren gainean, edo segurazki beste jende batek egiten dituen ikerketa batzuk erabiltzea edo gainbegiratzea edo dena delako. Hortaz, metodologiaren inguruko eztabaida batzuen berri izatea, informazio batzuk jasotzea, jakintza batzuk eta importantea izan daiteke lan hori ondo bideratzeko. Eta zentzu horretan, pozik gaude ere bai, master honetan, modulo berri bezala txertatzen delako, ikerketa metodologia feministen modulo hau, eta beraz, espazioa aukiko dugu, gai hau apur bat lantzeko. Horretaz gain, ikusita, masterrak salto polit bat egiten duela ere bai, plataforma virtualak hobetu eta indartzeari begira, horrek espero dugu bi faktore horien arteko elkarlanak emango duela aukera gai honen inguruan apur bat sakontzeko, ezta? Eta behin eta berriz aipatu dugu ikerketa metodologia feministak. Zer da hori, ez? Edo zerri buruz hitz egiten ari gara, ez ikerketa metodologia feministak aipatzen dugunean. 1987an Sara Harding idazleak argitaratu zuen oso famatua egin den artikulu bat, ez? Eta euskeraz izenburua izango litzateke, dago metodo feministarik, eta horren ostean, horren inguruko eztabaida luze eta sakona, ez? Izan dugu metodologoen artean, ez? Eta, guk pixkat oraintxe egingo duguna da argitzea guk ikerketa metodologia feministak esaten dugunean zeri buruz ari garen, ez? Orduan, alde batetik, nolabait epistemologia
feministak egin dituen kritikak bere baitan biltzen dituen metodologiari ikerketa metodologia feminista deritzogu. Hau da, badakizue epistemologia dela, ez, zientzia zertan datzan, zientzia nola eraikitzen den, ez, horretaz hitz egiten duen disiplina, eta ez, horra, feminismoak ekarpen oso interesgarriak egin ditu, eta, ekarpen horiek bere egiten dituen metodologiari, ez, ikerketa metodologia feminista, deituko diogu guk. Bestalde, teoria anitzak ere garatu dira, ikuspegi feministatik, eta nolabait, Jokinek lehen esan duen moduan, askotan arazoak ditugu teorietatik metodologietara jauzi hori egiteko. Nolabait, teori horiei horrelako ikuspegi metodologikoa erazten dionari ere, ikerketa metodologia feminista deituko diogu, ez? Eta, gero, bestalde ere, iruditzen zaigu ikerketa prozesuan badaudela zenbait afera, zenbait gai, azpimarratzekoak, edo behintzat feminismoaren ikuspegitik problematizatu izan direnak, edo azpimarratu direnak. Hala nola, subjektu-objektuaren arteko harreman hori, edo nola hautsi publiko-pribatua dikotomia hori ere ikerketa prozesuan bertan, edo nola bultzatu ezagutzaren sorkuntza kolektiboak, eta holako gauzak kontutan, egiteko modu hauek, kontutan hartzen direnean ere, ikerketa metodologia feministen inguruan, ari gara. Eta, amaitzeko bakarrik falta zaigu kontatzea apur bat, zer den egingo duguna, ez modul honetan. Segurazki, jakin min gehiena sortuko dizuena da zer egingo dugu modul honetan. Eta, ez dugu marabila handirik egingo, baina bai saiatuko gara, ez dakit, lehenengo pausotxo batzuk ematen eta lehenengo pista batzuk ematen gerora norberak alduen enean eta nahi duen enean sakondu dezan. Azken finean ezinezkoa daukagu formazio metodologiko sakon bat eta ireki baten ontzako egitea, ze bakoitzak interes ezberdina dauzka, behar ezberdina dauzka. Guk egingo duguna izango da, hasteko, lehen Martak aipatu dituen aspektu horien inguruko, bai epistemologia, bai teoria eta bai metodologiaren arteko harreman horretan, pista txiki batzuk eman, baina hori oso askartxo egingo dugu irakurketaren baten bitartez, baina ez gara larregi geratuko hor, eta gerora bai egingo dizuegu, saladilla antzerako bat, hor aurkeztuko dizkizuegu ikerketarako erabili daitezken teknika ezberdinak. Bai datuak sortzeko erabiltzen diren teknikak, eta bai datuak aztertzeko edo analizatzeko erabiltzen diren teknikak. Saiatuko gara, azento berezi bat jartzen espreski ikuspegi feminista batetik nolabait garatu edo berkonfiguratu diren tekniken inguruan. Baina pasatuko gara baita ere, ezagunak zaizkigun tekniketatik, hitz egingo dugu elkarrizketaz, edo sakoneko elkarrizketaz, bizitza historiaz, hitz egingo dugu talde elkarrizketez, baina adibidez jarriko diogu azento berezia, hitz egiteari produkzio narratiben inguruan, bai dela kritika feministatik sortzen den zera bat, etnografia feministaren inguruan ere hitz egingo dugu, eta datuak aztertzerako orduan, baita ere ezagutzen dituzuen gauza batzuetatik eta agian ezagutzen ez dituzuen gauza batzuetatik pasatuko gara. Bai, datu sekundarioen esplotazioak nola egiten diren, diskurtso analisi kritiko feministaren inguruan ere zerbait aipatuko dugu, edukien azterketa, edo etnografia audiovisuala, edo dena delakoa. Orduan, saiatuko garena izango da, zertzelada txikiak ematen, ulertarazten zertan datzan teknika bakoitza, bai datuak jasotzeko eta bai datuak aztertzeko, eta hortik aurrera loturak, bideoak eta baliabideak ematen norberak bere lanerako beharrezkoa ikusten duenean horietan sakontzeko edo gehiago jakiteko. Laster arte, plataforman elkartuko gara eta badakizue edozein kezka, galdera eta erantzuteko prest gaituzue. Hori espero dugu eztabaida interesgarri eta potenteak izango ditugula eta laster ikusiko gara plataforman.